Duela 6 urte, 6-7 urte, fanzian, Debagoieneko oinatiko zehazki, 4 gazte eta Euskal Herriko guztira 12 gazte Nepal ingurura. Oxigenoa Euskarari 6.000 metroan ere ekimenan barruan. Eta bertan, egon zen, bestiak beste, Felipe Uriarte. Horkoan gurekin dakun Felipe Uriarte. Ekimenak, esaten dago moura, Euskarari 6.000 metroan be oxigenoa muteko helburua daukan, baina hor barruan be bauen beste proiektutxo bati oxigenoa beha muteko helburua, hain zuzen, Euskara xerpera hiztegi bat sortzeiai, eta 6 urte nostian, sortu dozue eta aurkeztu ingozue hemen oinatien. Kaixo Felipe. Eguardion. Kontau zeuk, noiztik, esan do 6 urte, baina noiztik zukein buruan proiektu hau, zelako izan den prozesua, kontau zeuk, zuk zeuk bizi dozulako. Hain zuzen oxigeno Euskarari 6.000 metroan baita ere, hoi datorren urrian ingo du 7 urte, egon ginela. Eta beste gauza bat honen artean, hau da, ibilaldi luze bat eginan Txomoluma, Everest, mendien inguruan, beste lanen artean jarri ginen euskara eta xerpera harremanetan jartzea. Eta hemendik 12 lagun euskal gaztea juntzien, eta beste 10 xerpa gaztekin bildu ginen eta denokin ginen espedizioi. Eta arratsaldetan biltzen ziren denok ibilaldi egin ondoren, eta elkartukatu zuten hitzak. Eta hasi ziren nolabaiteko hiztegi xume bat garatzen. Eta hori izan zen pixka bat hazia, ez? Egia esan, historia edo gogoa edo asmoa nik buruan aspalditik urteak eta urtean itula, baina beti naiz oso okupatuta mendiak irotzen, eta batez ere jaisten, hona iristeko, ez da. Eta orduan pasazait bizitza kontuatu gabe. Eta 2018an zan nuen, hau zeatu bardek. Eta orduan lehenengo golpea izan zen 2018an. Gazte haien bitartez, hasi zen iztegitxoi sortzen. Xerpa hitza askok edo xerpera, ez dago hizkuntza batekin lotuko, eta askok hori, mendixen sama hori garraiaketan dauen pertsona horrekin lotzen dago, ez? Xerpa, baina hori asko zeixo da. Bai, hoxe, ondo esaten duzu, xerpa hitzak ez du garraitzailea edo zamaketari esan nahi. Xerpa hitzak bere kultura, tradizioa, erlijioa eta bere hizkuntza duen adierazlea da. Eta bere hizkuntza xerpera esaten diogu edo beraiek xerbi esaten diote. Hau berezia da, zeren zenbat jende juten da Txomoluma, Everest ingurura, mendiak ilotzea, jeistea, eta hilabete da pasa, eta ez da, bultatzen dira etxea, jakin gabe, han hizkuntza propioa dagoela. Eta zela komunikaiten dira bertara jaten denean, xerpaken? Zela komunikaiten gara, seguro, tipiko, ez du euskal jarrok? Ni neu dakidan xerpera gutxi horrekin, Nepaltarra baita, Nepalera baita, eta batez ere inglesa da hizkuntza zubia mendira joten den, mendizalen eta xerpen artean, ez. Zeuek berta fanzi jenean, 12 gazte horrekin, esan dozu atzaletan, ariketa hori txezela, ez? Euskara eta xerpera bisok uztarketako. Orduan txe, gazte horrek etorri zian, hitz batzuk edo jasota, baina arrezkero, 6 bat urte pasau dia, bitarte honetan, zeuek pentsatzen dut lan egingo zebela, ez? Bertan, hiztegi hori kaleratuko dozun euskara xerpera hiztegi xagaratzeko. Bai, gauza bat kontatu behar dizut, erantzuna eman aurretikan, eta da, han bertan, orduan 2018an, gazten artean, ja aste bete pasatzela eta oso politia zen ikustea nola guriak, euskaldunak, xerpera hitzak erabiltzen zuten eta xerpek berriro euskeraz ez. Eta bi taldeek egon ziren oso piztuta hori egiteko, eta oso derra izaten zen gazteei, venga, goazen,
xerpei esaten, goazen poliki, eta guriak esaten, kole di, oso gauza politia zen. 2018koa igarrota, geho ni urtero jo naizara, eta batez ere 2023an hasi nun ja gogor asmoari ematen, ez? Han pasan ditun 3 hilabete horrekin lanian, materiala jasotzen, eta pixka bat hizkuntza barrundikan ulertu nahian eta ikasi nahian, ez? Noski 2024an ere jo nintzen berriro ere, han orduan 2 hilabete egin ditun, jarraitu nun ere klaseak hartzen zen, bai 23an eta bai 24an hartu dut hango laguna xerpa eta irakasle bezala ez. Eta egunero egiten ginen 2 orduko jarduna hartu hitzak eta banan apuntatzen jugun eta haren esanahiak jorratzen ez da. Guztira zenbat hitz jasoko ditu, hiztegixak? 1500 olako zerbait, 1500 bai, zeren hiztegia den zerrenda horretan badie egin bat hitz, baina gero esan moldetan ere badie, gero daude aditz batzuk ere jaso ditut, gramatikarik ez dutenez, aditzetan hor alde batetikan nik hizkuntzalari ez naizela. Ni ikasketaz ingeniero naiz, eta gero mendizale arrunt bat, hau da, erdi analfabetoa, baina, orduan, aditzakin ez bakarrik beste gauza askokin ere arazoak izan ditut ez. Baina bai izan da, bidai ederra izaten ari da ez, mendizaletasuna bidaia da batez ere. Baina, nonbaitea mendi batea joten baldin batzea, han herri batean godan azpien ez. Eta bidaia ez bada osorik izango, geldituko da turismon, ez baduzu herri horren nortasunean, hizkuntzan eta ohituretan sartzen ez. Eta hori izan zen, akaso 6 urte ez, Euskal Herriko 12 gazte zenbat urteko, baina 6 bat urte, buelta 6 urte bueltakoa. Gaztena juntzen 14 urte zitula. Maili oia garai. Eta balixo horrek eurei erakustia izango zen, ez? Asmotakoa, hiztegia sortzetik garatago, esaten da. Bai, nik uste beraientzako, nik itxaropena horrekin bizi naiz, ez? Izan zela bidei bat nolabait bide bizitzan gelditu dela, une berezi bat bezala, gazteak ziren gaina, eta bakizu gazte garenean nola esponja bezala gea, ez? Eta dara hartzen dugu, orduan, bai, nik uste ederra izan zela beraientzako, baita ere gurentzako ikustea gua ez. 1500 hitz esan duzu, hitz esan molde, danetik. Eurek, xerpek, euskera 1500 hitz danak ikasiko ez dagoela, oin bertan bintzat ez dagoela danak? Ni neuk ere ez ditutenak ez gogoan, tamalez nire burua zarra da eta... Baina eura poliki, ez? Eta gustu hartu daue proiektua? Nire lagunak ni makantza, Sonam Taxi, Mil Madoma emakumea, horiek pozik, ni makantzan aurten jungo naiz berriro eta ni makantzakin dagoenean nik xerpos esaten diot eta beak batutan euskaraz lau hitz, ez, goazen, beak eta arratsalde on da, Gabon edo, hor, halako batzuk egiten ditugu horrekin, ez. Beraiek gozo, dena den, eta hori da hizkuntza gutxituen guztietan gertatzen dena da, hiztunok garenok, kanpoan etxai asko ditu hizkuntza gutxitu bat. Baina esango nuke etxaierik gogorrenak, latzenak, arriskutsuenak hiztunen erten dagoela. Haiek gu bezala ez diogu garantzia handirik ematen gure hizkuntza txikia. Eta esango nuke lehenengo golpe gaiztua da esatea gure hizkuntzak txikia dira. Gure hizkuntzak handia dira. Zeren balio dute komunikatzeko. Edozein hizkuntza komunikatzeko balio baldin badu, hizkuntza hori handia da.
iztun gutxiago izango ditu, bestea baino. Baina ua, haundi ua bezain haundia da. Zeren ematen du aukera barruan duzuna adierazteko. Eta hori baino haundigoz dago. Gaboteko, Felipe. Iztegixi eskuartien dagotzuenean, oinetin aurkeztuko duzue, baina asmoa izango da, ez? Xerpei be, eruatia, eskuartian eukiko duzuen lan hori. Bai, izenburua behindik ez diotola garbi jarri, nik uste izango dela Taxidelek. Taxidelek da haien kaxo, gure kaxoa, haiek Taxidelek esaten du. Eta izango da, segurazki, Taxidelek motxilan eramateko iztegia. Eta zuzeu motxilan sartuko, eta bai zona Taxi, zona handiki, ni makantzari, izango da, zoragarria, hartzaka, hobeitu. Eta ia salten eizen ben, Ze beraiek azalten die, jakina. Orduan izango da, momento une bagozoa, era bagozoa. Oso ondo, Felipe, mila esker, hainbat urtetako lana guri erakustiarren, azaltziarren zelakoa izan den prozesua eta zorionak urte honik danetan hartutako lan honeatik, eskerrik asko. Plazerra, mila esker.